dau artelan bat feminista izatea. Mugimendu feministak edo borroka feministak dekozen lan hildoak jorratzen da bezen artelana? Edo beba igual praktika minoritarioak, ez? Edo igual periferiatik sortutako praktika artistikoak edo legitimoak ez diranak edo pizkat horretan. Beste galdera bat zen, sujetua, praktika hori gauzatzen daben sujetua feminista bada, egiten daben praktika feminista izango da. Edo ez. Orduan, horrekago zen, Elena izan dudan modura, erantzunak baino galdera gehiago. Edo, igual, argiago geratzen da, oso kontzeptualak dira zen artelanak azaz, argi ikusten da, feminismoaren inguruan ari dira, edo euren praktika artistikotik borroka feminista bat abiatzen dabe. Baina beste batzutan, abstrakzioa dan, edo ez kontzeptualak diran obrakaz, zelan identifikatu. Orduan, movida guzti honetan, sortu zen PAF, sigla dira praktika artistiko feminista, egin dula bilgune feminista gaz bat, sortu zen taldeak, eta termino honek, praktika artistiko feministak librauten euskun arte feminista kategoria horrek sortzen euskuzan konfliktuakaz. Momentu horretan termino hori baliagarria izan zen guretzat, eta aurrera egin genuen.